Patxi eta Xuaren eskubideen alde. Olatz Plazaga Baster eta Patxi Uranga guraso izan dira espetxean. Xua bere herritik 600 kilometrotara munduratu zen urtarrilaren 19an. Erditzeko momentuan ez zegoen ez familia artekorik eta ez lagunik aldamenean. Ospitaleko mediku eta erizainek zaindu zuten, poliziek zelatatzen. Olatzen ama Mari Carmen albezain azkar iritsi zen, bere alaba eta bilobatxoarekin egotera, haiek besarkatzera. Baina neumonia jota ez du aukerarik izan maiteekin egoteko. Eta bera ere, ingresatu egin behar izan zuten, zaintza bereziko unitatean. Patxi, 21 egun beranduago ezagutu du alaba, nahiz eta aspaldi eskatua zuen espetxe aldaketa. Ez dago inorentzat zaila irudikatzea ama berriaren bakardadea, aitaren ezintasuna, amonaren tristura. Erraz konpreni dezakegu familiaren eta gertukoen ezintasuna. Izan ere, zer dela eta jaio behar izan du Xuak bere herritik 600 kilometrora? Zergatik behartu da familia hori hain egoera zailera? Sufrimendu hori doakoa da eta bidegabea. Biolentzia hori ez da onargarria. Garai hauetan horrelako egoerak erabat tokiz kanpo daude. Hortaz, Olatz, Patxi eta Xua lehenbailehen Euskal Herriratzea eskatzen dugu.